Flipa, garrasatera gajetan untxen bertan ikusi, txabal. Variantien. Garrasatean jola famiko tenau zer, tío. Hala, txabal. Dua Liparen Future nostalgiak eman digun azken singela da Break My Heart. Eta agian norbait Hola, gozan zeitzen da. kantu ezagun entzuten da beste honetan. Ez zait etortzen. Boro ba, lasai nik izango dizut In Excess taldearen Need You Tonight klasikoaren samplea entzuleke abestian. Eta bai horregatik ba, ezagunagoa egiten zaigu. Break My Heart, Dua Lipa. Eta nazartera begira segiko dugu Harry Styles hementsa datorreta. Gaztea. Zuk badakizu zer entzun.